Bueno, eskatuko dizuet ariketa bat egiteko. Oso sinplea eta gainez egin dezazuen oso bote prontoan, pentsatu gabe, politikoki zuzenak izan gabe, barrenetik ateratzen zaizuena eta lasaitasunez egiteko. Eta gustatuko litzaidake post-it horretan jarri dezazuen, hartu 2 minutu, baina ez gehiago. Alde batetik, emakume hitza entzun eta ze etortzen zaizuen burura, alegia 2 hitz, emakumea eta zer, Maia eta Lukia, ez dakit, edo Leioa, ez dakit zer, edo nahi duzuena, eta euskara, eta ze etortzen zaizuen burura, ze 2 hitz, edo bat, pentsatu gabe, askatasunez, libre sentitu, etortzen zaizuen hori jarri. Bueno, irakurriko ditut batzuk, jakin dezazuen. Emakumea alduntzea katea, euskara herria maitasuna. Emakumea gu aizpatasuna euskara herria. Emakumea boterea taldea euskara arrotasuna gurea. Sexismoa presentzia eza, ez dena esaten ez da existitzen. Etorkizuna alduntzea, emakumea askatasuna, aula, euskara, identitatea, nortasuna, odola, kakalargoa, emakumea, lurra, euskara, lurra, airea, identitatea, borroka, bueno, denak ezin dut irakurri, baina oso interesgarriak, gero bedanak zehatuko ditugu, Atzi bat ingo ditugu. Bai, eta ikerketa bat ingo dugu nekin. Bueno, ikusten dut, inork ez dula, inork ez duena begiratu, baina... Ama gutxi da, hola. Bueno, ama bakarra agertu da eta ni pentsatzen nuen gehiago agertu duziela, baina, bueno... Batzutan asko agertu dialako. Bai, beste batzutan agertu dira ama. Eta ez da agertu ez dara euskara puta mierda, eta lakoa. Bueno, badakiko hori ere badala ez. Bueno, barkatu. Hori da, Juan Luis Zabala idazleak idatzi zuen artikulu batean esate zuen nola bere tokatu zitzaionean, bere etxe bizitzako, etxeko portaleko presidente izatea, bere portal horretan berantzako ez ezik, gainontzeko guztientzat euskara zela putorroi ba, ez? Eta orduan egia da hori ere askotan badela, ez? Bueno, ikusten ditut nortasun asko eta alduntze asko eta menperakuntza eta borroka eta bi hitz hauek eta gero iruditzen desente pentsatua ekarri dezuela eta hori ondo da edo gai horrekin etorri zaretela. Abiatuko dugu gure hitzaldia, eta abiatuko dugu, igual... Bai. Bi hitz horiek zeuentzat, ze bi adjetibo edo bi hitzekin lotuko zenuketen galtu dizuegu, baina horren atzetik badaude beste 2 galdera eta 3. bat guretzat importantea direna, eta nolabait gure diskursoaren oinarrian daudenak. Eta gure diskursoa abiatzen da 2 galdera horietaz, 2 galdera horiek egiteko gai garelako, bai? 2 galdera horietara iristen garelako, edo gure iritzian 2 galdera horiek importanteak direlako. Eta galdera horiek dira, noiz ohartzen gara emakume garela, noiz, non, nola, ze egunetan, ze urtetan, ze lekutan, ze adinetan, ze gertatuta, eta noiz ohartzen gara euskaldun garela, edo alderantziz. Bai? Orduan hau da, nolabait gure gogoetaren abia puntua. Esplikatuko dugu akaitzak labur-laburrean noiz ohartzen garen horretaz, baina 2 galdera hauek egitea gure ustez galderaren egokitasuna pertinentea da, eta beti da interesgarria galderak ondo egitea, guk uste dugu galdera hori ondo jarria dagoela, baina badago beste gauza bat galdera hauekin, edo nolabait geure burue galdera hauek egitearekin, eta da geure bizipenak
geureak, guztionak, nolabait, balioan jartzea baita ere. Esatea, jakintza politikoa, ekonomikoa, soziala, gure gizartearen egitura, gure gizartearen kritika izan nahi duguna, edo izan gaitezken hori, ez dela bakarrik goi mailako pentsamendutik sortzen, edo akademiatik, edo teorietatik, edo teoriko handietatik, baizik eta sortzen dela bizipenetatik. Eta bizipenetan egia handia dago, eta hori da beste nolabait jakintza guztiak parean jartzeko modu bat ere ez da. Horregatik galderak egitea geure bizipenei, eta horregatik, hain zehazki, oso gauza sinpleak galdetzea. Noiz hartu nintzen, euskalduna nintzela. Hau askotan kontatu dugu, baina labur kontatuko dut. Ni euskalduna nintzela kontatu nintzen, nire norbeak bere errealitate soziolinguistikoa eta bere garaia bizi du, edo ni ohartzen naiz euskaldun naizela, 5-6 bat urterekin. Bereziki ohartzen naiz ez naizela erdalduna, alegia ez naizela espainolduna, hori da euskalduna naizela ohartzeko motiboa. Esan nahi dut, ni 5-6 urterekin elebakarra nintzen, eta orduan kontuatu nintzen nire auzoaren, ondoko auzoan, bazegoela jende bat beste hizkuntza bat hitz egiten zuena. Nik ordura arte arrasturik ez nuen. Harrigarria badirudi ere, ez nekien. Eta ohartu nintzen ikastolako bidean, auzo horretatik pasatu behar genuelako, eta orduan auzo hortako mutilek ikastolarak indoa zen neskei soilik eskatzen zigutelako pasaitza kale hori gurutzatzeko. Eta pasaizatzen, pasaitza edo esate ziguten tu eres vasca o castellana? Eta orduan guk esan behar genuen castellana eta pasatze ginean, ez? Eta hori da kontuatzen zarena, ostra, baina nik hizkuntza biztet ondo ulertzen, baina, ze gertatzen da, ze jende da hau, ez? Edo ze hizkuntza, nola ez dute hauek euskeraz egiten, ez? Ohartzen naiz nolabait badagoela halako hizkuntz talka bat. Gerora egiten dut diskursoa hori neski bakarrik egiten zigutela, motiei ez zitzaien hori egiten. Hau eta gero esan beharra dut, eta beti esaten dut, auzo hori, ni behasain gara nahi, zigurra ere bai, auzo hori gallegoen auzo bat zela, harrigarriki castellana esate zuten, gerora, harritu izana, baina esan nahi dut, hori egiten ziguten mutilak, nire kuadriakoak dira, eta euskaldundu dira, eta oso ondo konpontzen dira, eta ez dakau ez drama psikologiko eta sozialek. Baina, talka batean ohartu nintzen ni euskalduna nintzela. Eta gerora, emakume izateagatik ere nolabait kaleko lehen beldur hori, ez da, hortik pasatzeko lehen beldur hori, edo ardura, edo apuro hori ere, oso umetan sentitu nuen, ez? Kaixo, nik zera ez, ohartze hori, hau da, zerbaitek desberdin egiten zaituela, edo zuk nahiko zenuken erdigune horretan egoten uste ez zaituela, asko zere gehiago lotzen dut neska nintzela jabetzearekin, euskaldun nintzela jabetzearekin baino. Lorea bezala behasaingoa naiz, ikastolakideak izana herrikideak. Gara, eta niretzako pixka bat partikularitatearen eta nolabait bazterrekotasunaren lehenbizipena izan zen ikastolan, nire gelakide mutilekin, erabaki zutenean jolas nagusia, ordutik aurrera futbola izango zela, patioaren parterik handiena hortarako erabiliko genuela, eta gainera erabaki zuten baita ere beste gauza bat, eta zen mutilek bakarrik zekitela futbolean jokatzen, neskek ez genekiela, ez. Eta, hori izan zen ja eszena totala, ez. Aurretik eraia konturatuta nengon gauza batzuk niri etziatela beste batzui bezala funtzionatzen. Hau da, Josu puzkarra botatzen zuenean, hori oso gauza parregarria zala, eta denok horrekin egiten genula sekulako festa,
eta nik egiten banuen beste zerbait gertatzen zela, ezta? Edo nik norbaiti atzamarka egiten banion, edo mutil batek egiten bazion oso gauza diferenteak gertatzen ziela. Baina, bueno, futbolaren naia izan zen, nolabait horren gauzatze erabat ukigarri eta kasik alda ezina, ez? Alda ezina, ze momentu hortan komentzitu nituen beste bi lagun eserialdi bat egiteko, protestatzeko, nulako guk ere hor erdigunean egon eta patioaren jabetza izan, eta oso ondo gogoratzen dudan estena da, gu hiru han erdian eserita eta mutil pilo bat gu baloika daka josten, ez? Eta irakasleak inguruan ez interbentzioaren alde, ez? Gauza normal bat zen. Gaur egun pentsatzen dut, halakorik gertatuko balitz, irakasleek zera ez, bintzat baloi bonbardaketa etengo luketela, ez? Baina kontua da, ia 40 urte beranduago, nire alabaren arazo nagusietako bat, niretzako harrigarriki, horixe izan dela, ez? Momentu jakin batean, bere gelako mutilek erabaki dutela futbola dela jolasa edo jokoa definizioz eta gaina beraiek kanpora daudela, ez? Eta gainera hori nolabait eramaten dezunean hezkuntza komunitate horretara, bai irakasle eta bai beste gurasoen gana, nolabait politikoki zuzena muturrera eraman nahi duen norbait bezala tratatzen zaituztela besteek, ez? Hau da, 40 urte hauetan ikaragarri aurreratu dugu gauzetan, beste estenatoki batzuetan gaude, eta frogatu diguna bizitzak eta munduak eta denak da, gauza batzuk hain diela berezkoak nahiz eta guk kontra egin, gaudela indar ikaragarri batzuk alda ezinak direna. Baina hori da, ez? Azken baten neska izatea bazterrarekin lotzea. Eta, bi galdera hauek planteatzen ditugunean, Loreak aipatzen zuen bezala, hori iruditzen zaigu interesgarria, ezta? Batetik, zenbait gauzetaz ohartzeko gatazkan ohartzen garela, gatazka hitzari kaldi zaiogun beldurra eta onar dezagun etengabe gatazka dauzkagula, bizikidetza daukagun heinean daukagula gatazka, eta gatazka berez ez dela txarra baizik, eta gatazkak nola kudeatzen ditugun hor dagoela arazo, eta batzutan konfrontazio horretan gertatzen direla ohartzeak, eta ondo datu zela, eta bestetik aipatzen zuena Loreak, ezta? Ezagutza eraikitzeko gure bizitzak, gure bizipenak eta gure gorputzak aintzat hartzea eta gure arteko harremanak ezinbestekoa dela. Pentsatzen dut, zuetako askok kidezakezuela edo daukazuela horrelako esperientziaren bat, hizkuntzarekin lotuta, gizon edo emakume edo sexu genero variable horietan garenarekin lotuta, ezta? Hasiera bueltatuko gara, sarreratxo bat egiteko, ez? Bi galdera hauek erantzunetara. Horra gertzen den emakume hori ezagutuko duzue, Angela Davis da. Eta, horra gertzen da, Jalgiadi plazara, Bran Etxeparek, orain dela 500 urte, euskeraren tema hau abiatu zuen gizona, eta segitzen deu tema berarekin. Eta, jarri dugu, edo Arrate Rodriguez marrazkilaria jarri du Angela Davis hitzoiek esaten. Nolabait, euskaltzaletasuna, euskalgintza eta feminismoa lotuz. Horre Angela, arrazoi estetikoengatik edo ez dakit, baina azal zuridun agertzen da. Kontatu nahi dizuet, Angela Davisek bere autobiografian kontatzen duen pasarte bat. Angela Davis Birminghamen jaioa da, Alabaman, alegia berak umetan, eta ezain umetan, segregazioa ezagutu zuen, ezta? Nolabait banatua zeuden zuri eta beltzen eskolak, tabernak, dendak, lekuak eta hori dena, ez? Eta orduan, hauek nunbait hiru ahizpa dira, Davistarrak, eta ikasketez monja frantses batzuen eskoletan ikasi zuten, beraz, frantsesez nunbait
oso ondo moldatzen ziren. Eta kontatzen du nola behin joan ziren Birminghamen zapata denda batera, eta zurientzako zapata denda batera, 3 ahizpak, eta nola sartu eta dendariak nunbait gaizki begiratu ziren, edo esanez, zuek 3 beltza betze egiten dute hemen, ezta. Ezin duzu hemen sartu. Baina, entzun zituen frantsesez mintzatzen, eta orduan pentsatu omen zuen, haue paristarrak dira, frantsesa dira, beraz, sartu arazi zituen, atenditu zituen, eta egin zituzten erosketak edo dena dela, eta dendariak galdetu omen ziren zuek nongoa zarete, eta Angela Davisek erantzun zion gu hemengoa gara. Da orduan, hor bukatzen da pelikula, ezta? Hor ja, dien jartzen du pelikula. Guk hau zertarako baliatzen dugu. Baliatzen dugu esateko azalaren koloreak markatzen dula jerarkia bat, ezta? Hori badakigu hemen eta mundu guztian. Gero eta zuriago, gero eta gorago, gero eta beltzago, gero eta bajuago. Generoak ere markatzen du, gero eta genero maskulinoagoa eta heteropatriarkatua, gero eta gorago, gero eta femeninoagoa, edo konsideratzen dana, deitua, gero eta bajuago, baina hizkuntzen jerarkia bat ere existitzen da. Eta beraz, hizkuntza batekin edo beste batekin, ez da gauza berdina, egoera batean edo bestean. Kasu honetan, esan dezakegu, frantsesak, Angela Davis eta bere bi ahizpen azal beltza zuritu egin zutela, dendariaren begietara. Beltz, 3 beltz zien lekuan, 3 emakume ikusi zituen, 3 pertsona. Lehen, seguraski, 2. mailako pertsonak edo baztergarri edo kanporagarri izan zitezken 3 lagun ikusten zituen tokian. Hizkuntzak aldatu ziren lekua, egotetik hemen beran, hemen goian jarri zituen, ezta? Eta berriro ingelesera bueltatzean, seguraski, bera jetxi zituen, ez? Beraz, hizkuntzen jerarkia bat ere existitzen da. Hori da ideia bat, eta beste ideia bada, gauzak ez direla gertatzen beti behintzat, goi eta be eta ezker eskuin parametroetan. Gauzak gertatzen direla sarean, gauzak gertatzen direla praktikan, gauzak gertatzen direla nolabait interaktualki. Norden bestea, non zauden, ze botere harreman dauden, bai txikian, bai ertainean eta bai eta makroan, ezta? Eta orduan hor, egoerak aldatu daitezkela. Ulertzen da, honekin gerora sakonduko dugun ideia bat, eta da esatea, aldi berean gu, norbera, izan daitekela menperatu eta menperatzaile, bai? Eta egoera hori gainera aldatu litekela, bai? Individualki, kolektiboki eta egoeraren arabera. Orduan, feminismoak oso begizoliz egiten du bezala, oso interesgarria eta beharrezkoa da hori identifikatzea. Non dago gatazka, non provokatzen dugu gatazka, gatazka provokatu behar da, eta gatazka provokatze horrek zer adierazten du. Ze botere, ze marrazki egiten digu boterearena, ezta? Eta zenbat elementu gurutzatzen die hor, zenbat azal kolore, zenbat hizkuntza, zenbat klase sozial, zenbat etorki edo jatorri leku, zenbat identitate genero sexual diferenteak, ze gertatzen da hor guztia. Gauzak ez dira planoa, gauzak ez dira erabat horrela, baizik, konplexuagoak dira. Pixka bat esplikatzeko gure gogoeta hau nondik abiatu zen, badira urteak, jende hasitzena lantzen euskalgintza eta feminismoaren arteko harreman posible bat, ez bakarrik euskeratik, lehenago beste hizkuntza minorizatu batzuetatik ere egin zen gogoeta hori, Galizian esate baterako. Eta, pixka bat olatu horren baitan edo batetik gubiok nolabait beti bizi izan ditugu bi
izaera horiek edo nolabait izendatzearren, hau da, nik uste gure burua sujetu gisa rekonozitzen dugunetik, bai loreak eta bainik badugula, aipatzen genuen bizipen horietatik abiatuta euskaldun izateak edo gure burua euskaran argaztutako pertsona egin nahi izateak nolabaiteko bazter batean jartzen gintuenaren bizipena eta sentipena, eta baita ere neska izateak, emakume izateak, gizon ez izateak, antzekoa eragiten zigunaren sentipen oso garbia, eta nolabait gure bizi ardatzetan ere hori oso presente egon da, oso bideratuta egon gara gure jardunetan bi jarduera edo bi hildo horietara nolabait. Baina egia da, nolabait oso bereizita bizi izan ditugula, nik gogoratzen dut Maribuz Estebanen gauza batzuk irakurri arte eta batean buruan txinpartak egiten du edo lotura sinapsi bat gertatzen da neurona batzuen artean eta esaten duzu nik bi parte hauek bizi izan ditut eta nire jarduetan ere bi parte hauek egon dira aspalditik eta inoiz ez dira uztartu eta pixka bat hortik aurrera hasi gara nolabait galdera hauei erantzuten. Baina zehazki zapalkuntza hirukoitzaren ideia askorentzako agian zarkitu hontara ekarri gaituena galdera zehatz bat izan zen. Eta izan zen behin egin ziguten galdera, hau da izan zaitezke feminista euskaltzale izan gabe. Jakina eman genuen erantzuna izan zen, baietz, feminista asko ezagutzen ditugu euskaltzale ez direnak. Baina baita ere erantzun genuen gure ustez, eta artean oraindik Euskal Herrira etorri gabe zegoen, eta ez genekien etorriko zenik ere, baina gure ustez Angela Davis euskaltzalea zela. Hori izan zen gure erantzuna. Eta esan genuen Angela Davis euskaltzalea zela, azken batean zapalkuntza hirukoitza deiken izaioken edo intersekzioa gero bestera batzutara azaldu eta elaboratu izan den enean formulatu zuelako. Hau da, bera izan zelako edo berarekin batera beste batzuk feminismoa esaten zitzaion horri, feminismoak askotariko hori jartzen hasi zitzaionetako bat. Hain zuzen ere, emakumea, arraza eta klasea aipatu zituelako, txirikordatze bat osatu zuelako eta azaldu zuelako emakume izateak ezaugarritzen duen horri beste baldintzapen soziopolitiko eta kultural batzuk erantsi behartzezkiola benetako konplexutasuna ikusteko eta benetako botere sarea nondik eta nora doan ikusteko. Zapalkuntza hirukoitza aipatzen dugu hemen, nolabaiteko genealogia aitorpen bat egin nahi dugulako. Pixka bat gure memoria politikoan atzera egiten hasten bagara eta gaur egunera arte etortzen bagara, zapalkuntza bikoitzaren inguruko eztabaida garaia nola formulatzen zen. Gaur egun ez dakit nola izendatzen den ere, ez dakit izendatzen den ere, baina hortxe dago puri-purian eta behin eta berriro berritzen da. Zapalkuntza bikoitzarena, hortxe tentsio hori zer ote den lehenago edo geroago arrautza eta olioa bezala, klase zapalkuntza edo nazio zapalkuntza garai batean esaten zen bezala, ez dakit, hemen gauden gehienok aztea hortarako, baina kontatu izan digute, eta 5. eta 6. eta 8. eztabaida horiek guztiak eta ardatz hauetan gertatzen ziren askotan. Iraganeko kontuak ematen dute, baina orain gora bagatoz ere, nolabait gaur egun hemen proiektu eraldatzaileak planteatzen dituztenen artean oso presente dauden gauzak dira, ezta. Herri nazio klabea non jarri, klase klabea zein emalentasuna, uztargarriak ote diren, etxaiak ote diren, hortxe mai gainean ditugun eztabaidak.
Zapalkuntza hirukoitzarenari, claro, emakumeek jarri zioten aldagaia, ez? 70etan, hau da, esan zuten, eztabaida hori, tentsio hori, etzela behar bezala esplikatua, edo tentsio hori bitara murriztuta, etzela benetako egitasun iraultzaile edo eraldatzailerik esplikatzen baldin eta emakume izateagatiko zapalkuntza erasten ez bazitzaion. Bai? Hori 70etan gertatu zen, Ipar Euskal Herrian sortu zen aurreneko mugimendu feminista nolabait bere baitan kontemplatzen zuena batetik emakume izateagatiko zapalkuntza horri erasten ziona klase zapalkuntza, hori lehenagotik ere bazegoen beste batzutan, baina hor nazio zapalkuntzaren aldagaia erantzi zioten. Euskal emakumeak beren askatasunaren alde deituriko talde batek, Ipar Euskal Herrian, EBA izeneko lako sigla luze batekin. Eta hango sortzaileek esaten dute Angela Davis, esate baterako ja, 81eko uste dela liburua eta momentu horretan bazegoela, beraien erreferenten artean. Hau aipatzen dut ezer ez garela asmatzen ari adierazteko, eta behin da berriro plazaratzen diren eztabaidak direla. Guk esaten dugu Angela Davis gure egiten dugula berak arraza esaten duen lekuan guk esaten dugulako nortasun kolektibo baten araberako zapalkuntza. Nazio, herri gutasun bat, subjektu bat, erabakitzeko ahalmen bat, horren araberako zapalkuntza bat. Eta uste dugulako hori ere txirikordatzen dela klase zapalkuntza deitzen diogun horrekin. Egia esan, Lore eta Bioi oso problematikoa gertatzen zaigu gaur egun klasearen definizio bat ematea, uste dut berbegiratu beharko genuken eta adostasun berriek iritsi beharko genuken kategorietako bat dela, ohikoa pixka bat zaharra edo maiztua geratzen ote zaigun, eta sexu generoarena, ezta? Eta bere garaian hori nazio zapalkuntza hitz egiten zuten jada, eta baina gure ustez, edo ordukoak irakurrita, orduko agiriak eta gauzak, nazio zapalkuntza esaten zitzaion ardatz horretan edo, etzen hainbesteko zentralitaterik etzitzaion ematen momentu hartan edo mugimendu feministan behintzat, 3 ardatz horiek hartzen zituen mugimendu feministan ere hizkuntzaren aldagaiari. Eta uste dugu, gure kasuan, Euskal Herriaren kasuan, Euskaldunon kasuan, nolabait izate komunitario horri edo kolektibitatean nortasun kolektiboa ezaugarritzen duena bereziki dela hizkuntza. Eta hizkuntza izan dela gainera, eta nolabait hizkuntzaren historia sozialak hala erakusten digu, zapalkuntza horretarako tresna privilegiatua. Zapalkuntzarako tresna privilegiatua izan bada pentsatzen dugu nolabait askatzeko eta eraldatzeko tresna privilegiatu ere hor dagoela. Genealogia horrekin bukatzeko interesgarria iruditzen zaigu baita ere, garai hartan, hau da gaur egun errelatoa inbestea aipatzen dugunean, eta benetan ziur aski pertsonok geure burua esplikatzeko etengabe errelatoa eraikitzen dugun, ez da errelatoa garen ez behin eta berriro. Interesgarria iruditzen zaigu garai hartako nolabait zapalkuntza hirukoitz hori diagnostikatzen zutenek beltzak hartzea erreferentetzat, edo beltzen eskubide zibilen borroka nolabaiteko erreferente simbolikoetan egotea, orduko imaginarioan, 70etan Kennedy gure laguna zan, kantatzen zuten gure gurasoek edo Martin Luther King miresten zuten, 80etan Soweto, Naparjed eta Soweto Euskal Herria baino hobeto esaten genuen guk, edo Malcolm X errebindikatzen genuen, eta erreferente simboliko bezala iruditzen zaigu ez direla txarrak, ez direla zume txarrak
zerbait egokia eraikitzeko. Argazki dagokiela, erreparatuko nioke bereziki horre Larrinagako kartzelan agertzen dien Aide Agirre eta Polixene Trabuduari Espainiako Errepublika garaiko argazki bat Larrinagako kartzelan daude eta espetxean daude. Eta jartzen dugu justu Eusko Emakume Batzari EAJak asignatu zion rol nagusietakoa izan zelako hizkuntzaren transmisio edo hizkuntzaren zaintza, amatasunarekin lotuta, ez? Eta nolabait adierazteko hizkuntzaren jazarpena oso leku erabilia izan dela zapalkuntza gauzatzeko. Beste bi irudiak iparraldeko feminista historikoari aurrerrian ageri dienak. Eta orain, bizita diskursoarekin edo arilkatuz segitzeko. Lehenengo Maialen Lujambio da, eta Maialen Lujambio 14an, orain 3 urte, Euskadi Irratian berba ezagutuko duzue, astean behin egiten zuen alako irakurtaldi laburtxo bat. Eta horietako batean, bere irakurtaldi hori esaldi honekin bukatzen zuen, ezta? Esate zuen, hori garagu, Euskaraz bizi garenak, jendarte eme bat, tratu txarrak ematen dizkiona zaintzea onartzen duena. Nazio andre bagara, izateko beti besteari baimen eske. Esan behar da zutabe honen bukaerak, kontestua zela Lujanbiok hartzen zuen aste horretan ez dakit nungo epaileak eman zuen epai bat, Espainian zen bentzat, eta nola tratu txarrak ematen zizkion gizon bat, senarra alegia, etxean onartzera behartu zuen emakumea, emaztea, senar hori, senarra, gaixotu zelako eta ez zuelako nork zainduko zuen. Orduan epaileak esan zion, gizona honek ez du nork zainduko, zure senarra da, beraz hartu egin behar duzu, naiz eta tratu txarrak ematen dizkizun, eta lako banaketa prozesu batean abiatuta zeuden. Orduan, horren garapenaren ondorioz esaten da. Zergatik ekartzen dugu hau, ez? Pixka bat, Idurrek esate zuen euskera eta emakumetasunaren loturara ekartzeko, ez? Euskara nolabait dela nazio zapalkuntzaren, kolektibitate zapalkuntzaren leku privilegiatu bat, leku erras bat, leku rekurrente bat. Eta hori gure historian behin eta berriz ikusi dugu, ezta? Eta orduan nolabait, menperakuntza horren edo indarkeria simbolikoa, esango dugu, besteak beste, erabiltzen den euskararen kontra, beraz hiztunaren kontra, beraz kolektibitate baten kontra, ezta? Eta nolabait parekatuz emakumearen egoerarekin jendarte eme bat osatzen dugun. Bigarren mailako, hirugarren mailako zapaldutako jendarte eme bat, ezta? Nazio andre bat esaten du, ezta? Izateko beti besteari baimen eske. Bigarrena, aipamen bada, laburra, luzeagoa da, noski berez, Pierre Bourdieu soziologoarena. Pierre Bourdieu soziologo arras ezaguna eta lan asko egin zuena, gure gizarte garaikidearen barne andamioak eta egituraketak ikusten da deseraikitzen, eta besteak beste hizkuntza minorizatuaren inguruan, edo patuak Frantziaren barruan, eta horrek sortzen dituen menperakuntza eta jerarkia sistemak aztertzen. Badu hizkuntzen gainean asko landu, asko esente idatzi zuen, ez? Bere zita badakarkigu, egia esan laburra, baina guk esplikatu nahi dugunerako egokia, ez? Bourdieu dio eguneroko hizkuntza praktikak borroka eremu direla. Eta hemen berriro agertzen zaigu borroka hitza gaur egun sarritan, ez euskalgintzan, ez beste eremu batzutan gustatzen hitz bat, edo gatazka, edo konfrontazioa, baina gatazkagatik ez da interesgarria izango, gatazka menperatzailea danean ez da interesgarria, ez desiragarria, baina gatazkak nolabait ikustarazten du sakoneko arazo bat dagoenean, bistaratzeko modu bat izan liteke, problematizatzea,
edo gatazka hori nolabait gertaraztea. Eguneroko hizkuntza praktikak borroka eremu dira. Hemen 4 geruza marka ditzazkegu esaldi honekin, zer esan nahi duen Pierre Bourdieu honekin, eta gu zer esan arazi nahi diogun, ezta. Alde batetik, hitzek ez dutela esan nahi finkorik, eta hori denok dakigu, hitzen esan nahia aldatu egiten da, garaiz garai, lekuz leku, ahoz aho, boterez botere, eta gertaeraz gertaera, ezta. Alegia, nork definitzen duen hitzek zer esan nahi duten. Adibideak, barra egunero ditugu. Zer da demokrazia Katalunian? Nork definitzen du? Zer da demokratikoa eta zer ez da? Oraintxe dago pilpilean hori, ezta? Sakonean zer dago horren atzean, botere harreman bat, ezta? Edo botere borroka bat. Hori izango litzateke, hizkuntza praktika borroka eremu bat dena. Alegia nork irabazten duen hitz baten definizioan, ezta? Eta hitz horren definizioan irabazteko, tresna asko behar dira, ez dira bakarrik esatea baizik, eta nork esaten duen, non esaten duen, zer duen atzetik, estatu badun, ez duen, armada badun, ez duen, botere ekonomikoa duen, ez duen, ze genero duen, ze hizkuntza duen, bai? Gauza askok ematen dio balioa hitz batek ze esan nahi duen erabakitzerako munduan. Orduan hori, lehen geruza bat litzateke. Bigarren geruza bat markatuko genuke, hitz praktika edo hizkuntza praktika hori borroka eremua dela, nork dioen arabera. Esan dut ez da, baina nork dioen, bai? Alegia, hitza erabiltzen duen hori, nor den, zenbat botere duen, bai? Mikrofonoa baduen, ez duen, plaza publikoan egoteko aukerarik duen, ez duen, bai? Ote dan langile bat, eta ote dan politikari bat, zer da, bai? Bere, edo klase sozialan eba duzu aplikatuta, edo bere nun gizartean nun dagoen. Beraz, segun nun zauden, zure ahotsak izango du alako irismena, edo ez du bat ere izango, edo ikaragarri izango du. Hirugarren geruza bat markatu dezakegu, zer generok hitz egiten duen. Norden mikrofonan dagoena, sexu genero sisteman, emakume deitu haute den, edo gizon deitu haute den. Honik eitu ezaiokegu, zehazar kolore duen, nahi dituzuen gauza. Nondik datorren, ez datorren, zer dakarren gainean, edo zer ez dakarren. Eta gehitu ezaiokegu, laugarren geruza bat, ze hizkuntzatan hitz egiten duen. Berdina haute da, hemen kitxuaz hitz egitea, euskaraz hitz egitea, ingelesez hitz egitea, wolofez hitz egitea, berdin balio du, esaten dan horrek irismen berdina du, autoritate berdina emate zaio, edo kitxuaz esandako ezer ze garrantzi du, ez da egite, osforreko ingles perfekto batean esandakoaren ondoan, beraz, hizkuntzak ere markatzen du esango den horren garrantzia, autoritatea, nolabait, geure buruetan, geure gizartean, geure zentzu komun horretan leku handiagoa, edo batez, edo txikiagoa izateko aukera. Hau interesgarria da esatea, ze seguraski, behar bada, galdera bat honezkero ingo zenioten zeuren buruari, eta da galdetzea, oso ondo, feminismoa, euskera, hau beste, gorputz berean, bizipenak, beste, baina, galdera da, benetan hizkuntza eta generoa gurutzatzen dira? Eragiten diote elkarri? Hori da, galdera, baina euskalduna naiz, eta banoa, eta nire gatazkak izan ditzazket euskaldun izateatik, edo ez, segunetan nola jaikitzen naizen egun horretan, bai? Eta emakume izateatik beste gatazka batzuk izan ditzazket, edo ez, bai? Baina, inoiz gurutzatzen dira, eragiten du batak bestean, galdera hori, behar bada buruan izango duzuela, ez? Eta erantzuna da, bai. Eta hori ikusten da bereziki hizkuntza bat, baina gehiago dagoen, komunitate, lurralde edo lekuetan. Are, hizkuntza bakarra dagoenean ere, ikus liteke generoarekin harremana. Ikus liteke, kasuan kasu. Izan daiteke hizkuntzaren, antropologiak asko ikertu du hori, ez da? Ikertu du alde batetik, ideia orokor bezala esango dizuet, badago teoria interesgarri bat,
talde mutuen teoria Ardemer antropologo senar-emazteek garatutakoa, eta, begi antropologo hiperklasiko batzuk, esan eta Afrikako tribu batera joaten direnak, eta hauek dira, 70 hamarkadean lehen aldiz gauza bateta zohartzen direna, eta da, orain arte munduan azken 100 urtetan egin dian etnografia guztietan ahotsa, alegia tribuko edo indigena edo bestea, alteritatea beste hori, ikertzen ari garen beste hori, ahots guztiak gizonezkoena dira. Munduan barrena. Berdin Amazonasen, Afrikan edo Txinan, ez da? Lehen aldizu hartzen dira, ez da emakume bat testigantza bat eman duena, ez da? Eta errealitate bat errepikatzen dana sistema gehienetan, eta da, beraiek hasten dienean, eta emakumeei galdetuko diegu, eta ez, emakumeek ez dakite publikoan hitz egiten. Hori errepikatzen da, tribuz tribu, eta kulturaz kultura. Ez dakite publikoan hitz egiten, ez da? Ez zaila ulertzen, nahasi hitz egiten dute, orduan, hitz egin bardanean, ontaz eta hartaz, eta gauza serioetaz gizonezkoek hitz egiten dute. Da, talde mutuen teoria, gero aplikatzen da 1000 kontuetara, ez? Nere herrian, guraso elkartean, eta pentsatzet asko ikusiko zen dutela, guraso elkartean, eguneroko bileretan, asteroko bileretan, edo kontoek eta besteak, 189 emakumea dira. Baina, udaletxera zerbait eskatzera joan behar dena nere herrian, ez esaten hemen horrela da. Nere herriarra igual berezia. Hain esan ze herri, ez da behasain, Ez da behasain. Herri txiki bat, nekazaldirokoa. Udaletxea joan behar denean, gizon bat agertzen da. Eta denak esateute, ez, hori aitorrek egin dezala, ez nik, esantza duzu, baitzuk esan duzu, zure ideia da, zugaratu duzu, baina nik ez dakit, hori behar bada, nik askotan entzun dut hori, behar bada esan ere egingo nuen nik dena, segurazki, hori ere bai, ez? Orduan, errepikatzen dien gauzak dira, beraz, emakumea eta generoa nahastutzen da, bai, nahastutzen da, adibide batzuk jarriko dizkizu. Ez da gauza bat, sistematikoki ikertu dena gurean, baina badira ikerketa batzuk, gutxi batzuk, eta nik uste dut gero eta gehiago izango direla hemendik aurrera. Lehenengo horren zantzua daukagu Teresa del Vallek zuzendutako antropologo taldeak 89an operazpan hau publikatu zuen Mujer Baska liburuan, ez? Horre egiten du. Euskal emakumearen ikerketa antropologiko bat, mendialdekoa, kostaldekoa, liburu mardur bada. Eta hor, lehenengo aldiz agertzen da nolabait hizkuntzaren da generoen aldeko lotura hori, ez. Eta kontatzen du errealitate bat. Gerora, herri askotan nik eta zuetako asko behar bada ezagutu duzuena. Eta da, zonalde euskaldunetan, 60 hamarkadetan, zonaldu oso euskaldunetan, horra agertzen da lehen emakume belaunaldi bat, nolabait lanean hasten dena, baita hierretan, edo andereño lanetan, edo nolabait irtetzen dena plazara, lehenengo aldiz, poteatzera, hor badago eten bat aurreko belaunaldi batekin, beste bizikera bat, eta zonalde oso euskaldunak izan da ere, Goierriko zenbait herri, edo Arratia, edo nahi baduzue Azpeiti, Azkoiti, edo emakume horiek plazara irtetzen dira eta espainolez hizketan hasten dira. Eta hori errepikatzen da, zonalde euskaldun askotan. Eta orduan, galdera da, baina zergatik. Handagon jende guztia euskalduna da. Gizonezkoa, tabernaria, dendaria, plazan dabien jendea, euskalduna zergatik dute espainolez. Irakurketa, generoaren irakurketa da, lehen belaunaldi hori emakumea plazara irtetzen dana, edo ohikoz gizonek frekuentatzen dituzten da gizonen nolabait leku diren, leku espazioietara doazenean, nahikoa desprestigioa dute genero aldetik, behar dutela prestigioa emango dien hizkuntza bat. Behar duten bezala jantzi eder bat, behar duten bezala, behar bada, zigarro bat erre, behar duten bezala euren burua agertu. Eta euren burua agertzeko
gizon bati euskarak balio dio, baduelako nahiko prestigio bere ohiko lekuan agertzeko plazan, 1000 urte daramatza plazan. Gizona emakumeen lehen belaunaldiak behar du hizkuntza bat prestigiotsua. Eta gizarte horretan hizkuntza prestigiotsua, botereduna, bai? Gaztelera da. Hori da, adibide bat aukeraketa. Elhuyarrek orain dela 3 urte ikerketa bat egin zuen gai honen inguruan. Eta, hainbat ikerketa lekutu, baina egina ditu, ezta? Hainbat datu emate ditu, oso gainetik aipatuko dizuet, ez? Baina adibidez, emakumeak dira euskara ikasteko eta hobetzeko ahalegin nabarmenena egiten dutena. Euskaltegietan gehiengoak emakumeak dira. Esplikazio bat, generoaren ikuspuntutik. Lan munduaren segregazioa, ezta? Nolabait hizkuntzaren zonifikazio bat gertatzen da lan munduan. Emakume asko, nolabait publikoari begira, zerbitzuen sektorean, zaintzan, mota guztitako zaintzan, hezkuntzan, zaharrekin, umeekin, dabiltza lanean, eta beraz, badia euskara gehiago demandatu daiteken lekuak. Beraz, horregatik, nolabait, emakume izateagatik lan batzuk tokatzen zaizkizu egitea bereziki, edo gizarteak horretara eramaten gaitu, nolabait lanen zonifikazio bat edo segregazio bat dago gure gizartean, eta lan horietako askotan, euskararen beharra, beste lan batzuetan, baina gehiago da. Izan daiteke esplikazio. Emakumea hizkuntzaren transmisioaren giltzarri. Hau klasiko bada gure genealogia osoan, ezta? Hor ere, generoaren marka oso evidentea da, ezta? Nolabait, emakumea eta amatasuna estuki lotuta gure gizartean eta geure iruditeria kolektiboan, eta horregatik nolabait transmisioaren giltzarri ama egiten da, edo ama da, eta nazionalismo klasikoan ere sarritan ikusi izan da, eta garaiko EAJ-an ere nolabait, eta gerora ere bai, hizkuntzaren galera sarritan amei nolabait egotzi zaien, amek ez dute erakusten, edo ze emakume arduragabe izan behar zara hizkuntzaren transmisioa ez egiteko, eta hor badago lotura oso estu bat gurean emakumea, ama eta hizkuntzaren, euskararen transmisioarekin. Eta baita ere, beste aldera, baita ere, prestigio bide bat, eta plazara irtetzeko bide bat ere izan da euskara, bai? Andereño bihurtuz, edo euskara normalizazio prozesuetan sartuz, eta berezik 70 hamarkadetan, ez da. Baina gaur egun hola ote da, ez da, oraindik. Gaur egun oraindik horrela da, edo horren mutazio batzuk oraindik ere indarra handia dute, ez da. Eta adibidez, ikerketa batzuk esate dute, gazteen hizkuntza fideltasuna amaren hizkuntzarekiko dela gehien bat. Amak hizkuntza bat izan, berdinit euskara, espainola edo frantsesa. Gazte hori fidelen izango da amaren hizkuntzari. Ulertzen dago, ez da? Aitak hitz egin dezake beste ozein hizkuntza, baina fideltasuna amak irakatsi dion hizkuntza horri dio gehien bat, gaur egungo ikerketaria. Honek zer esan nahi du, genero ikuspuntu batetik esan nahi du, gizartearen antolakuntzaren ondori bat baino ez dela esan nahi du, gaur egun oraindik ere umeak ezi emakumeok amek egiten dugula, gizonek baino gehiago, asko zordu gehiago gaudela, hizkuntzaren transmisioan, edo beste balioetan, edo zaintzan, edo paketea gabiltzen, edo biberoiak ematen, edo eman behar dana egiten, asko zordu gehiago gaudela gu. Ez da esplikazio, esango dugu, esentzialista, biologiko, genetiko bat, ez dugu habilidade berezirik transmisiorako, edo hizkuntzak zeratzeko, bai, berro da 1000 urteko esperientza bat dugu, ez da, baina ez da genetikoa da hartua, eta oso ederra eta berazgarria izan daiteke
baldin eta hori egiteak ez bazaitu desprestigioaren eremura eramaten, hori da kontu ez da. Orduan, gaur egun oraindik ere hori horrela da. Beste ikerketa batek dio, Lujarren barreneko ikerketa batek dio, adibidez, neska kuadrillak eta mutil kuadrillak. Konparatzen baitugu hizkuntza ohitura edo hizkuntza aldaketen arabera, mutilen kuadrillek askoz errazago aldatzen dute hizkuntza. Bai? Agian bolada batean euskaraz dabiltza eta gero espainolera pasatzen dira eta gero, bai? Eta neskenak hizkuntza bat izan, edo bestea izan, edo frantsesa izan, ez dira hain aldakorrak, bai? Askoz sendoago dira, ez dira hainbeste aldatzen. Zein da fenomeno honen esplikazioa generoaren begiradatik, ez? Nolabait, oraindik ere, eta uste dut denok errekonozitu dezakegula, neskak ez gaituztela eta ezitzen ditugula emakumeak, neskak, gazteak, zintzo eta arauzaleago izateko. Hau badakigu, ez? Eta eskoletan eta etxean ere uste exigentzia horiek oraindik ere ikusten direla, ez? Eta aldiz, horregatik neska kuadrillak ere neurri batean egonkorragoak eta itxiagoak dira. Generoko beste inbat arrazoi batzuetan superbibentziako kontutan hartu gabe. Eta mutilen kuadrillak dira zentralagoak, irekiagoak, mobibleagoak, hizkuntzaletik sozializazioa askoz irekiagoak, askoz libreago dabiltza kalean, hori denok dakigu, ezta? Beraz, hizkuntzaren araua puskatu komatxo artean, beste edozein arau bezala errazago puskatzen dute emakumeek, ezta? Beste adibide bat, nolabait gurutzatu daitekena, ez? Adibidez, EAeko datuak dira, ez da, baina neskatilek aisia zertan ematen duten, oroak, Gipuzko, Araba, Bizkaian, Nafarroan ere bai behar bada, iparraldean ez dakit. Eta mutilek zertan ematen duten. Mutilek aisia ematen dute kirolean, bereziki futbolean. Bai? Eta neskek askok, edo uneko asko handiagoan, ematen dute euskaldun konsideratu ditzazkegun gauzetan. Euskal dantzak, bai? Eta horrelakoetan, ezta? Orduan, hor badago baita ere, generoaren araberako, aisiarako bideraketa bat, bai? Eta nolabait, neskei, hainbat tokitan bentzat, hizkuntzari edo euskal kulturari lotuago dagoen eremuetara bideratzen dira, eta mutilak, bereziki futbolera, ez? Eta, futbolaren mundua, oroar eta nagusiki, eta erabat erdalduna da, ez da? Erdalduna, eta baina oso balio jakinegoa. Aldi berean, adibide honetan, neskek sozialki prestigiorik ez duten ekimen bat egite dute. Euskal dantzak egitea plazan, edo eskualdeko futbol txapelketa irabaztea, alde nabarmena dago, ez? Edo playerotan jokatzea, zarautzen, edo musika plazan aurrezko dantzatzen egotea, ez? Orduan, prestigioaren banaketa ere gertatzen da aisia mota horietan. Adibide gehiago ere badaude, eta ez oraingoak bakarrik, justu gaur goizean jardun dute Tene Mujikaren hau emakume bat izan zen, emakume batzako EAJ-ko protofeminista bat esango dugu, eta berak ere horrelako bere idatzietan, horrelako ariketa hau egin gabe, gogoeta hau egin gabe, baina nolabait egiten zuen guzti hori, ez? Eta justu gure zenbakien azkenengo jakineko zenbakian ere, Maria Raimundez Galiziarrak hori aipatzen du, ez? Generoa eta gallegoaren aukeraketan nolabait ze lotura ematen den, ez da? Eta bai, bi aldetatik, bai, Galizieraren autuan eta bai, autu hori, arau hori hausten denean, ez da? Nolabait, bietan lotura duela prestigioarekin edo nun zauden eta hizkuntza horrek ematen dizun horrekin. Ze hizkuntza bat, komunikazio tresna bat, baina askoz gehiago da. Eta plano individualean, nolabait bada, zu munduan kokatuko zaituen zerbait. Eta hizkuntza hori noski, hizkuntza horrek ditun tasunak dira, nolabait egoera kolektibo, sozial,
eta botere sistema batean ematen zaizkionak, naiz eta aldakorrak izan daitezke. Aipatu dugu zapalkuntza ikoitza, intersekzioa, feminismoa eta euskalgintza nola uztartzen ditugun edo nola ikusten ditugun intersekzio horretako beste intersekzio posible bat. Eta, Loreak orain aipatu ditu ez, nola bai sexu genero sistema eta hizkuntzarena nola gurutzatzen diren, eta hasierako galderetara itzulitea eta nola guk ondorioztatzen dugun bai euskaldun izateak. Euskaldun diogunean pixka bat zehaztearren, batzutan terminologiarekin gero gertatzen dira gaizki ulertuak. Ez gara ari bakarrik hizkuntzaren jabetza edukitzeaz, baizik eta nolabait euskaraz bizitzeko autua egin edo euskaran ardaztutako pertsona izatearen autuaz ari gara, ezta? Orduan, autu hori egin izanak eta emakume edo gizon izendatu izanak posizio desberdinetan jartzen gaituztela ondorio horretara iritsiak garenez, eta bazterrean jartzen gaituztela, hau da, menderakuntza, zapalkuntza egoera batean, urrengo urrats batean dioguna eta oso mekanismo berdintsuek eramaten gaituztela bazterrera, bai hizkuntzaren araberako bazterketa horretan eta bai sexu genero sistemaren araberako bazterketa horretan. Eta naturalizazioa dela nolabait tresna gotorrena bazterketa hori gauzatzeko. Guke esaldi honekin laburbiltzen dugu, ez? Naturalizazioa suntsipen handiko arma bat da mendebaldeko gizon zuri hetero arrakastatsu hizkuntza hegemoniko bateko hiztun ezten guztiarentzat. Eta hasten bagara pentsatzen nor den mendebaldeko gizon zuri hetero arrakastatsu eta hizkuntza hegemoniko baten jabea oso jende gutxirekin geratzen gara. Hau da, askoz ere jende gehiago da alde batetik, bestetik edo hurrengotik hortik kanpo, zaku horretatik kanpo geratzen dena, zaku horren barruan geratzen dena baina. Pixken ikusten naturalizazioarena feminismoak asko landu du bere epistemologia guztian eta oso argi ikusten dugula, ezta? Horre bi argazki ekarri ditugu, lehenengoan ikusten da zango bat, balde bat eta lanbasa bat, fregona bat, eta berehala ikusten dugu guztiok norbait bulego bat garbitzen, bere bizibide edo ogibide ziur aski oso prekarioa eta oso gaizki ordaindu hortara ere segituan iritsiko dira gure burmuinak, besteen etxeak, tokiak, bizilekuak garbitzea duen norbait, ez? Eta bestelako identifikazio zantzu handirik ez daukagun arren, ziur aski denon burmuin begietara, barne pantailara etortzen zaiguna emakume bat da, irudi horrekin lotuta, ezta? Nolabait naturalizazio batzuk oso barneratuak dauzkagulako, ezta? Pixka naturalizazioa zer den esplikatzeko eta sexu genero sistematik abiatuta, azken batean nola esplikatzen dugu askotan menperakuntza hori, baztertze hori, zapalkuntza egoera hori, ezta? Aspiratze egoeran zaude emakume zarelako tautologia bat egiten da nolabait, ezta? Emakume izateak ezaugarri batzuk ematen dizkizulako eta horien arabera betetzen dituzulako funtzio batzuk, zure egunerokoan eta jendarte sarean, ezta? Eta funtzio horiek betetzeak botere sarean subalternitate edo aspiratze egoera batetara eramaten zaituztelako. Batek pentsa dezake honetan asko aurreratu dugula, ezta? Baina gero, bagoaz datuak ikustera, egia da, jaten dutela datuak diala gezurren abiaburua, baina batzutan ondo datoz eta argigarriak dira.
Eta esate baterako haurzaintzagatik eszedentziak nortzuk hartzen dituzten hasten bagara begiratzen oraindik ehuneko ikaragarri handiz emakumezkoak dira, ezta. Eta gizonezkoek eszedentziak hartzen dituzte Hego Ameriketan bizikletan ibiltzeko. Oraindik hori da, ez parekatzea. Eta berez, ez leukake txarrik, ez, inork, ez dakit, lan bat, bulego bat garbitzea, edo unibertsitatean klaseak ematea, edo gimnasia irakasle izatea, edo zein enplegu, ustea denbora batez nahiago duelako haurzaintzara dedikatu esate baterako, ez? Beste zeregina bezain atsegingarri, gustagarri eta asegarria izan daiteke edo norentzat, eta gainera hori gero eta gehiago entzuten dugun zerbait da, ez? Horren atsegintasunaren apologia hori, ez dut zalantzan jarriko, baina egia da oraindik orain autu hori egiteak zure bizitzako momentu batzuetan gerora, bai momentu horretan eta baita ere gerora, desparekatze egoeretara eramaten zaitula. Gerora desabantaila batzuk ekarriko dizkizu zure erabakimenera eta zure bizitzaren kudeaketa burujabe bat izatera, ez? Hori egite ez duenak, izango ez dituenak. Hori emakumean edo sexu-genero sistemaren naturalizazioari dagokionez, ez? Denok dakigu emakumeok naturalizazio sistema horren arabera zaintzarako askoz ere joera handiagoa dugula, askoz ere hobeto egiten dugula, eta batez ere askoz ere gustu eta plazer handiagoz egiten dugula, ez? Hori gabe kasik hilko ginatekeela, ez? Emotiboa gara, intuitiboak, etxeari lotuak, hor mugitzen gara ondo. Beste partea, hizkuntzari dagokiona eta gure kasuan euskarari. Hor agertzen dena, oso ondo ikusten, Adolfo Suárez da, Espainian Franco ondorengo aurreneko presidentea, eta garai hartan bota zuen esaldi bat hizkuntzaren naturalizazioaz oso adierazgarria dena, eta da euskarak ez zuela balio fisika kuantikoa erakusteko. Irakasteko, praktikatzeko, fisikoak kuantikoak etzekiela euskeraz. Segituan, aterazen jende mordo bat, esatera hori etzela egia, ez Pedro Miguel Etxenikek esan zuen, frogatu zuen, badago, nik uste dut Jose Etxeberriaren argazki ezagun batu geuko zera baten, ez fisika kuantikoa esplikatzen euskeraz, eta gainera nik uste du laboralak egutegi bat egin zuela horrekin, ez? Hau da, oso desmontatuta utzi genuen esaldi hori. Baina oraindik orain, esaten zaigu ia zer nahi dugun, mediku ona ala mediku euskalduna. Eta hor berriro ere daukagu naturalizazioaren logika. Edo gero eta gehiago erabiltzen den beste paradigma bat eta gaina euskalgintzaren barrutik. Hau da, hasten garenean aztertzen gazteek zergatik ez duten egiten euskeraz, askotan ematen den esplikazio bata euskarak ez daukalako aski plastikotasunik, gazteen behar komunikatibo eta konnotatibo horiek asetzeko. Eta ez gara jartzen pentsatzen gazte horien behar komunikatibo eta konnotatibo horiek betetzeko hizkuntzaren balio eza, ez dagoela hizkuntzan berean, baizik eta hizkuntza horri ematen zaion prestigioa. Zergaitik asetzen duen, nik ikusten du, nire alaba Hendaiako ikastolakoa da, berez gaztelerarekin teorian kontaktu gutxikoa, baina 8-9 urtekin ezinbestekoa zaio nolabait ekideekin ondo sentitzeko etengabe gazteleraren makuluak sartzea. Ez dituzte frantsesarenak sartzen. Ze kurioski Hendaiako hizkuntze triglosi horretan gazteentzako guai den
hizkuntza gaztelera da, ez da frantsesa. Frantsesa ere lotzen dute gauza zeragoekin. Baina nolabait naturalizazio horretan hizkuntza berari esaten zaio ez dela gai, ez daukala plastikotasun askirik, ez da? Bueno, orduan, nolabait mekanismoa bera da, ez da? Azpiratze goeran zaude euskaldun zarelako, euskarak berez dituen ezaugarriek eta horien arabera betetzen dituen funtzioek botere sarean subalternitate posizio horretan ezartzen zaituztelako. Euskarak ez duelako balio mediku ona izateko, fisika kuantikoa ze ikertzeko, leheak ez dakit hor daukan zera ez pisa, orain pisarekin egon den zera, lehen oso donak ginen eta hainbat batean desastre bat gara, ez? Eta karo hori esplikatu behar da, eta asko zabaltzen ari den esplikazio bata euskarari ematen zaion garrantziarekin lotuta baita ere, ez? Gurea badauka hor, adibide argia. Bai, bueno, pixka bat hain zuzen. Honekin lotzeko, orain dela, iazko artikulu bat Bozentoko egunkari batean, ez da? Pisako emaitza txarren gainean explikazio bat, eta honela dio. El segundo aspecto que explica el desastre de la evaluación es propio nuestro, y se refiere al asunto del idioma. Creo que hemos confundido los términos. El respeto al euskera es sagrado y su defensa inexcusable. En eso estoy de acuerdo, pero exageramos su ámbito de aplicación. ¿Tiene sentido explicar y aprender en euskera la física cuántica? Casualidad, ahorita me urte taklero, berriro, física kuantikoekin, zema físico cuántico euskaldun da, munduan. La biología molecular o el marketing avanzado, por decir algo. Cuando la inmensa mayoría de la producción científica mundial de estas materias se realiza en inglés y cuando es evidente que quien quiera dedicarse profesionalmente a ellas deberá expresarse perfectamente en inglés. Bueno, horretziko dut, baina ulertzen da, ez? Garai batean goinda berrita badute, espainola esango zuten, orain inglesa esate dute, baina espainola esan nahi dute. Hori Nafarroan oso ondo dakite. Bueno, naturalizazioarekin bukatzeko. Azkenean gaina fijatzen bagara, bai emakumeekin eta bai euskararekin bati eta besteari erasten zaizkion izen ondoak zer garen ezaugarritze hortan oso paraleloak dira, ezta? Lehen aipatzen genuen emakumea nolabait irrazionalitatearekin, naturarekin, basarekin, emozioekin, intuizioarekin, zaintzarekin, etxearekin lotu izan dela, eta fijatzen bagara euskara ere horrekin lotzen da etengabe, ez? Eta Loriak badiez Nafarroan edo iparraldean, ez? Nolabait igual euskararen kontrako diskursoak esplizituen egon daitezkeen tokietan gainera parekatze hori oraindik eta nabariagoa da, ez? Iparraldean zu euskararen ofizialtasunaren kontra gogorren egingo dizunaren gana bazoaz ere, esango dizu euskara oso gauza ederra dela gorde berrekoa etxeko sutondorako. Ez gainera norendik etxeran sutondoa dute, ez? Bueno, azken batean hori bestea, partikularitatea, patroia eta unibertsala ez dena ezaugarritzen da horrela, ez da? Bale, bueno, hau igual labur ze luzatzen ari da edurre. Eta, bueno, hemen naturalizazioaren aurkako armak. Hau da pixka bat feminismoari, edo feminismoak irakasten diguna, ez da? Edo, eta azken aldian berbada euskalgintzak bere diskursora ekarri duena, edo naturalizazioaren aurrean zer egin. Bueno, lehenengo da deseraiki, ez da? Bueno, naturalizazioa hartu eta jakin eraikuntza badela, beraz, deseraiki daitekela. Beraz, eraiki gaitezkela berriro, emakume bezala, persona bezala, herri bezala, euskaldun bezala, ez da? Nolabait, emakume izatea, euskaldun izatea, besteak beste, egitean egiten dugun zerbait da, praktikan egiten dugun zerbait da, ez? Sarri bere azkenengo liburuan, azkenengoan ez, Moroagara Belainoan edo horretan bukaeran esaten duen hori ez, euskalduna ez da ezer, euskaldun izatea ez da ezer, horrela gauza bete, buru zain naiz. Esaten du nolabait, euskalduna da izan nahi duzun hori edo eraikiko duzun hori, bai, ez da, naturalizazioa hautsi eta beharko genuken hori ez, erabakiko dugun hori, baliagarri zaigun hori ez.
feminismoak hori egiteaz gainera, estadio batzuk markatzen ditu, ez? Jabetzea, almentzea eta boteretzea. Gehiago ere egon daitezke, tradizio hizkuntza diferenteak agertzen dira, baina jabetzea azken finean da, jabetzea mina esaten dugu guk, ez? Mina. Min individual, min sozial, min korporal, norberaren gorputzean eta gorputz sozialean gertatzen den min hori identifikatzea, bai? Min hori existitzen dela, min asko existitzen direla, bai? Jabetzea min hori zure hautegan, edo zure ondokoarena hautegan, edo zuk ote duzun min bat, eta min hori duzulako beste baten mina ere ulertu dezakezun existitzen dela, ezta? Adibide txiki bat, egin dela pare bat urte, Ametxartzaiusek hitzaldi batean galtu zitzaion, gutxi gora bera, emakume bertsolariak etorri dira taulara, eta nolabait emakume bertsolari batzuk adierazi dute, deserosotasuna, gaitegiakin, taulan egoteko moduarekin, bertxokera jakin batzuekin, edo horren aurrean zuk zer nola ikuste duzu hori, ulertzen duzu, ez duzu ulertzen. Eta berak esaten zuen, nik hasieran, gutxi asko esaten zuen, hasieran enuen ulertzen. Ez nekien zer esaten ari ziren, laguna gara, ondo konpontzen gara, elkar maite dugu, bertso saioak egite ditugu, ez? Eta esaten zuen, orain ere mina da, lehenago ez ohartu izana min hori existitzen dela, ez da? Eta esaten du, min horretaz konstiente zarenean, edo zure aldamenekoak min hori duela konstiente zarenean, sortzen zaizu jakin mina. Orduan da, minen identifikazioa, eta minen identifikazioa da hasieran esan dugun hori. Menperakuntza non, segunetan, zeurdutan, non, noren aurrean zergatik eta zegurutzaketan gertatzen da. Hori da mina. Hori identifikatzen jakitea. Hori da nolabait almentzea izango litzateke. Edo, identifikatzea jabetzea eta horren aurrean ze estrategia auki ditzazkegun. Batzuak izango dira eraginkorrak, beste batzuk. Ez hain beste, baina nolabait ze tresna ditugu horren aurrean. Emakume bezala, euskaldun bezala, zer egin dezakegu momentu horretan. Ohartzeaz gainera zerbait egin dezakegu, edo ez? Ikasi dezakegu, tresna batzuk, baliabide batzuk, erabili ditzazkegu, hizkuntz ordezkapena ez egiteko, hizkuntzaz ez aldatzeko, edo emakume bezala, egoera jakinetan gertatzen dien, eraso ez eraso, horien aurrean zer egin dezakegu, ohartzeko gaitasuna dugu momentuan, 4 urte beranduago hartzen gara, 2 ordu geroago, zer da? Hori, eta boteretzea da feminismoaren beste termino bat, ez? Eta boteretzea eta albentzea ez dira gauza bera feminismoan, ez? Boteretzea, nolabait feminismoak bi zentzutan esaten du, bat da boterea hartzea. Baina gehiago da, nolabait boterea hartze horretan edo boterea beste modu batez antolatzea. Azken finean, botere harremanak beste modu batez antolatzea. Termino honekin feminismoak esaten duena da, edo feminismo jakin batek, ez da? Kontua ez da berdintasuna, kontua ez da gizon emakumeen arteko berdintasuna, zerbait gehiago da. Horregatik da, feminismo intersekzionala, ez da bakarrik sexu-genero sistemaren berdintasuna. Bilatzea bezita, dauden beste menperakuntzak hala beharrez ere kontutan hartzea. Eta horiek kontutan hartuta, horien arrazoi ekonomiko, militar, sozial, politiko, kognitibo, psikologikoak. Kontutan hartuta, nolabait, proposamen integral berri bat egitea gizarte harremanak beste modu batez, ahalik eta modu justuenean, behar bada ez da posible, berdintasun absolutua, baina justuenean, eta beti nolabait, geure jarrera, geure praktikak, boterearen praktika horiek, beti ebaluatuz eta begiratuz nolabait gizarte justuago bat egitea. Gutxora bera nolabait dena aldatzea. Horregatik boteretzeak hitz egiten du parte hartze politikoaz, hitz egiten du ekonomiaz, hitz egiten du hezkuntzaz, hitz egiten du kulturaz, hitz egiten du hizkuntzen harremanaz, hitz egiten du gauza guztietaz. Ez da bakar berdintasunetik. Hiru hitz hauek guri zer esaten digu
euskaldun edo euskaraz bizi nahi dugun pertsonak bezala, ez? Nolabait minoien jabetzen garen, ez garen jabetzeko ariketa bat egiten dugun, ahalmentzeko ze tresna ditugun, nola egin dezakegun, zer irakatsi behar diegun demagun gure ikasleei, ereduan eskolatutako ikasle horiei, ze ahalmentze tresnarekin irten bardia mundu erraldun batera, bere 18 edo 16 urterekin. Normalizazioan hasten da, txepetxe esatezuena, normalizazioa normalen buruan hasten da. Eta hurrengo elementua da boteretzea. Boteretzeak zer esaten digu euskalgintzari, edo euskaldun gisa bizi nahi dugun hori, ez da? Alegia, feminismoak egiten duen galdera hori berdintasun truk, hori da bakarrik edo zerbait gehiago da. Galdera batzuk planteatzen dizkigu feminismoak, ez? Esaten digu euskararen normalizazioagatik bakarrik, bi hizkuntzen arteko berdintasuna bakarrik, bi hizkuntzen arteko berdintasuna posible da, ez da posible, beste galdera bat hori da. Bi hizkuntzen arteko berdintasuna posible da beste faktore batzuk kontutan hartu gabe, edo ez? Euskarak bere egin ditzazke intersekzio horiek, euskarari interesatzen zaio bere aurrera begirako estrategietarako onuragarri izan daiteke intersekzioan jokatzea. Eskatu dizaiokegu feminismoari hemen euskaltzalea eta euskalduna izan dadin, eskatu gabe euskalduna feminista izan dadin. Galdera guzti horiek ekartzen dizkigu eta seguraski planteatu behar dira, ezta? Eta konplexutasun batean ulertu behar ditu. Bukatzeko, klaro, honekin guztiarekin behin da berriro etortzen zaigun galdera, edo egin zaiguna izan da, batetik uztarduratik abiatuta eta bestetik asko detektatu dugun kezka batetik, ez? Eta da, euskalgintzaren diskurtsoa gaur egunerako balio ote duen, edo zaharkituta ote dagoen, non ote gauden plano horretan, ez? Gure kezketako bat ere bazan, gogoetak hauek abiatu genituenean zaharkituta sumatzen genuela euskalgintzaren diskursoa, 50 urtez gandazka letra larrez idatzitako horretan okupatuta izan garela bereziki, eta horrek markatu dituela gauza asko, eta oraindik ere duela 50 urte formulatutako ideia eta mezuekin ote genbiltzan, ezta? Eta nolabaiteko zuztarreko gauza batzuekin bate egiten dugun arren, esate baterako hizkuntzak nor izate horretan daukan garrantzian, garai hartan formulatu ziren moduak eta gaur egungo guak, gure ustez badago arrakala bat tarte horretan, ezta? Hau guztia formulatu zen nolabait utopia handi guztien garaian, ezta? Feminismoa garai baten emakumea letra larriz eta bakarra idazten bazuen, garai batean gizakia letra larriz eta bakarra idazten zen, ez? Eta gizakia zen helburu eta misio, baina oso modu hertsian, utopiak ere oso modu hertsietan irudikatzen ziren, eta gizaki horri ematen zitzaion misio ere bere burua transzendentzia zen, eta nolabaiteko misio kolektibo handi horietan engaiatzea, ez? Izan zitekeena herriaren salbazioa edo hizkuntzaren salbazio planetan geunden. 50 urtean asko aldatu dira, eta ziur aski geure armadura ideologiko eta emozionala, gure arkitektura ideologiko eta emozionala aldatu da asko, ez? Eta esate baterako gure balio handienetakoetan dago askatasun pertsonal eta individualak aurre jartzea, ezta? Orduan, gure ustez hor badago arrakala bat, ez naiz luzatuko honetan, zekaro, luze goaz, baina nolabait feminismoa gure ustez hobeto asmatu du bilakaera hori ondo artikulatzen. Batetik, nolabait borroka kolektibo bat dena, hau da, emakume izendatuen eta ez gizonen emantzipazio kolektiboa den hori nor izate
pertsonal eta bakoitzarenarekin uztartzen duelako. Oso uztartzen da utopia edo litzatekena eta norbanako bakoitzaren askatzea, ez? Orduan hor diskursiboki badaukagu nondik edan, ez? Eta horren traslado bat edo da identitate auzi bat zena, feminismoan jokoan dagoena, hau da, emakume edo ez gizon izateagatik sortzen zaizu arazoa, hor daukazu desabantaila, feminismoak lortu du demokraziaren eta justizia sozialaren terminoetara ekartzea. Esate baterako, martxoaren 8 iristen da eta ez da egongo gure inguru zabalean udaletxe, diputazio, gobernu eta bestelako erakunderik zerbait egingo ez duenik, emakumeen kontrako indarkeriarekin ere berdin. Gero beste gauza bat da horren sakontasuna noraino iritsi, noraino ez sortzen dian kontraesanak, baina nolabait lortu du denon arazotzat identifikatzea. Ez bakarrik emakumeena, baizik eta jendarte osoaren arazo bat, ezta? Euskararekin ere ez litzateke bide txarra, ezta? Hizkuntz gatazka, nolabait ez da bila izan euskaldunon arazoa, baizik eta izan dadila herritar guztiona. Eta feminismoak baita ere, beste bide interesgarri bat egin du, privilegioak oso ondo detektatzen, eta norbanakoen mailara ekartzen baita ere, ezta? Nolabait privilegioen gaineko eztabaidak ez bakarrik etxerat, ez bakarrik sukaldera, baizik eta komun zuloraino eramaten, hau da esatera, ni garbitzen du komuna zu, garbitz ez duzulako, hau da privilegio arazo bat dagoelako hemen, ez? Agian hizkuntzarekin ere pentsatu beharko genuke alakorik, ez da, nik ezin dut hemen euskaraz egin, zuk behar besteko jarrerarik ez duzulako. Uste dut euskaraldiak hori oso ondo irakurri duela eta ematen dituela bide batzuk, hori nolabait bestera batera kudeatzen hasteko. Eta hor badagoela interpelazio bide bat euskaraldiak egiten duen horretan. Eta bukatzeko auzi hau demokrata eta ez demokraten arteko auzi gisa kokatzeko. Eta ez euskaldun eta erdaldun eta halako zeretan, ez? Bukatzeko esaldi bat ez dugu segituko, baina nolabait, honazko jakingo duzuen bezala eta hasieratik esan dugun bezala, proposatzen duguna da. Diskurso eraikitzen ari garen eta konpartitzen dugun diskurso honetan, euskalgintzaren eta generoaren besteak beste, nolabait dinamikak, borrokak, begirada intersekzional batetik eta botere harreman horien begiradatik esku hartuta, eskua emanda, hobeto zen, nolabait eszenario bat edo bide bat egitea. Eta hauxe da, gurea.